Kaixo, Eguzkibi ikastolako DBH lauko ikasle gaztea gara. Kaletik gabiltzala konturatu ginen pertsonak euskaraz gutxi mintzatzen zutela. Hori dela eta ideia zoragarri bat izan dugu, kamiseta batzuk saltzea. I speak was, what is your superpower duen logoarekin. Logo horrekin euskara bultzatzea saiatuko gara. Gainera, lortzen dugun diru guztia gure ikastolari emango diogu, bertako euskarazko baliabide teknologikoak hobetzeko. Hauek dira gure kamiseta motak. Sorteko zaudete! Kamisetak Eguzkibi ikastolan erosten baduze, 10 eurotan soilik salduko dira.